Altxamendu frankistan eta ondorengo urteetan fusilatutako 400 donostiarren omenez eskultura jarriko du Donostiako udalak. Goikoa jauregiaren parean, martxo amaieran jarriko dute. Juan Carlos Izagirre alkateak azaldu duenez, Donostiak zor handia zuen frankismoaren biktimekin. Eta zor hori ordaindu nahi da eskultura honen bitartez. Etorkizuna eraikitzeko eta ordukoa ez errepikatzeko, zer gertatu den jakin behar dela esan du Izagirrek. Gertatu den guztia ezagutu behar dugulako, ezagutu, jakin eta ikasi egin behar deulako gertatutako hoietatik. Azken finean, etorkizun bat hobea eraikitzeko, gertatu dena ez errepikatzeko eta jakin gabe gertatutakoak oso zaila delako etorkizuna eraikitzea.